guztioi. E bildu osatzen dugun gizon emakumeok Euskal Herriko langile borrokaren historioan bereziki adierazgarria izan den leku honetan agerraldia egiten dugu gaurkoan. Datorren maiatzaren hogeita marrean, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan Euskal Gehiengo txindikalak dozenaka eragile sozialekin batera deitutako greba orokorra gogotzu eta irmoki babesteko asmoz. Errespetuz eta humiltasunez egin nahi dugu gure ekarpena. Deialdi hau erabat arrakastatsua eta gure herriko historian mugarria izan dadin. Lan eskubide, justizia soziala eta batez ere demokrazia aldarri, aldarrikatzeko eguna izango den arren, asko zere gehiago izango da egun hau. Izan ere, Euskal Herritarrok pairatzen ditugun eraso zuzenei aurre egingo dion, mobilizazio dinamika, zein herritarren erritarron buru jabetzaren aldeko dinamika baten hasiera izan behar du. Eta erasu zuzenak direla diogu gure bizitzak gazteiz, iruña eta madrildik gidatzeko asmoa, asmoa duten gobernuek aspaldian herritarroi bizkarra ematea erabaki dutelako. Finantza boterea handien aginduak betetzeko asmoz benetan demokrazia den sistema batek ez ditu etxekaleratzeak gauzatzen, ez du privatizatzen, ez du langabeziara eta miseriara kondenatzen, gutxi batzuen etekinak mantentzen jarraitu ahal izateko. Eta ukatzen diguten demokrazia hau berreskuratu ahal izateko, euren jazarpena eta eustalkeriarekin zapaltzen dutena, Euskal Herrita Errontzat buru jabetza exigitzen dugu. Herri hau osatzen dugun gizan, emak, gizon emakumeok gara indarrean dagoenarekiko gizarte eredu desberdina garatzeko politikak erabaki eta martzan jarri behar ditugunok. Eta Euskal Herritarrok bain eta berriz adierazi dugu Troikak zuzendutako eta Madrildik inposatutako politiken aurka, aurka egon bagaudela. Baita ere, pertsonen duintasuna bere burua kale gorrian esikustearen prekarietatea onartzeko prez, dagoen langabetuen ejertzito bat bihurtzeko asmoz, egindako murrizketa antisozialen eta lan erreformen aurka. Burujabetza behar dugu. Gure beharrei erantzuteko eta pertsonen duintasuna behar bermatzeko, gai ez den eredu zaharkitu hau eraldatzeko. Finantza-merkatuen krisiagatik ez ezik, beste amaika arrazoien ondorioz hilzorian dagoen sistema hau eraldatzeko. Ez dezaguna astu, populazioen erdia jada krisian dagoela, eta jada zapaldua zegoela edozein motatako finantza burbuak estanda egin baino asko zere lehenagotik. Eta orain, herria ordezkatzen ez duen klase politiko horrek, emakumeok etxean egotera kondenatu eta aitortu zen ordaindu gabeko lanean iraunarazi nahi gaituzte. Era berean, gazteak prekarietatera eta langabeziera zigortzen dituelarik. Gobernuak zein patronalak mobilizazio mobilizaziotarako garaia ez dela esaten digute. Euskal Herria bildun ordean ez dugu hori pentsatzen. Eta murrizketak egiteko, prekarizatzeko, privatizatzeko eta eskubide sozialen aurka egiteko garaia ez dela diogu, ozen diogu. Zoritzarrez, Konfebask, zen, zen eta CEO erentzat, eta instituzioetan, dauzkat, instituzioetan dauzkaten ordezkarientzat hau da, Urkullu, Barzina eta Rajoirentzat, beti da garaia proposa herritarrak zigortzeko. Aste hauetan erakutsi duten eran, porrot egindako aurrekontu antisozialen proiektu batekin, kutsa publikoetan egindako lapurretan, lapurren enegarren gertakariekin edo eta Espainiako presidenteak astero egiten dituen erreforma eta murrizketa iragarpenekin. Berreon eta hogeita mabos mila arrazoi baino gehiago aipatu, al, aipatu genituzke. Edo zein laguntza sozial galdu duten milaka pertsonen izena bizenak ere esan ahal genituzke. Mario Fernandezen hitzetan asmotxarre zeuren zorra mantentzen dutenak eta gupidari gabeko banka baten lurruker, lurrur, lurrureri, lukurreria ezin ordentzagatik euren etxeetatik etxetatik kaleratuak izan direnena. Baina egia esan arrazoi nagu, nagusi batek bultzatzen gaitu. Maiatzaren hogeita marrean, kalera aterako gara Euskal Herria ezkerreko parametroetatik alda, eraldatu nahi duen gehiengo sozialarekin bidea egiteko hain zuzen ere. Horregatik, ego Euskal Herritarrak bertan erabakitzeko buru jabetza esigitzen ez, dugunon aliantza eta elkarlana indartzeko balio behar duen greba batera deitu nahi ditugu. Guztion artean, gehiengoaren eskubide sozialak bermatuko dituen eta gutxiengo privilegiatu baten eskubideak zoilek defendatzen dituen ereduari aurre egingo dion eredu, eredu publiko bat denon artean eraikitzeko.